kaleratu duenez ez da baituta egon eta Hamasek urriaren 7ko erasoan bertan hil zuen. Atzo gauean identifikatu zuten Ilarramendiren gorpua eta haren emazteare hilda aurkitu dute. EITBren arabera aldiz Tel Aviveko ospitaleko gorputegian identifikatu zuten haren proben bidez. Arratsaldeon, arratsaldeko 7 dira eta heldu zaigu albistegiari heltzeko unea. Nafarroan Urbasa inguruan 7 urteko haur baten eta haren aitaren gorpuak aurkitu zituzten atzo. Haien bila ari ziren astelenetik, haurraren amak haren desagertzearen berri eman zuenetik. Guardia Zibilak aurkitu zituen gorpuak atzo goizean eta ikerketa bat abiatu zuen argitzeko nola hil ziren. Oraingoz, autopsiaren emaitzek frogatu dute aita semeak amilduta hil zirela erortzean egindako zauriengatik eta aita semea besoetan bilduta zuela jausi zirenean. Ikerketa bide guztiak zabalik daude oraindik, baina autopsiaren emaitzak ikusita indarra hartu du indarkeria bikarioaren hipotesiak. Nafarroko Auzitegi Medikuntzako eta Auzitegi Zientzietako Institutoak asteartean Urbasako mendilerroan hilik aurkitutako gizonaren eta haurraren gorpuei egindako autopsien aurretiako ondoriek adierazi dutenez, aitak Pilatoseko balkonetik bota zuen bere burua bere 7 urteko semea amilaraziz. Bertzalde, Iruñean egindako nekropsiek baztertu egin dute haurra itota hil zela. Eta gorpuetan ere ez zegoen gai toxikoen arrastorik. Zauriak erorikoak egindako traumatismoak dira. 200 metro... Imaginatuko duzen bezala, atzo albistea jaso genuenarekin, erabat goibel eta triste somatu zen dugu gure Elizarra, eta aldi berean udaletxetik behintzat, babes eta laguntza eta maitasun guztia helarazi diegu, bai familia, bai amari, eta bai lagun eta hezkuntza komunitateari ez. Eta segun latzak datoz aurrena, baino udaletik prest gaude zen gauzatarako eta aldiren baliabide guztiak familiaren eta lagunen esku jartzeko. Lizarrako herria zeharo hunkituta dago tragediarengatik. Kasuak berak indarkeria bikarioaren zantzuak dituelako. Gurasoak bananduta zeuden eta litekena da aitak amari ahalik eta min handiena ematen saiatu izana. Umea Urbasako amildegitik lerratu araziz. Aldarriekin hasiz, milaka lagunek Euskararen aldeko akordio soziopolitiko berri bat eskatu zuten Bilbon larunbatean eta kontseiluak akordio soziopolitikoa bideratzeko konpromisoa hartu du. Manifestazioaren aurreko egunean Idurre Eskizabel Euskalgintzaren kontseiluko idazkari nagusiak onartu zuen deialdia zalantzekin egin zutela maiatzean. Euskararen inguruko mobilizazioa azken urte luzeetan beste era batzuetara bideratu dela eta zalantza zuten ea egoeraren larritasuna ulertuko ote zen. Bestalde, larunbateko irudiek argi utzi dute gizarteak ondo ulertu duela Euskararen aurkako oldarraldi judizialari aurre egin behar zaiola. Ertzaintzaren arabera, 70.000 lagun baino gehiago bildu ziren. Euskalgintzaren kontseiluak azaroaren 4ean Euskararen biziberritzaren aurkako sententziak salatzeko 10.000 pertsona batu zituen manifestazioaren balorazioa egin du. Gure aurreikuspenak gainditu egin zituen erantzunak. Eta pozik gaude arrakastarekin, nera berean uste dugu larunbatekoa baita ere izan zela Euskararen normalizazioan aurrera egiteko borondate oso sendo baten adierazpena. Eskizabelek adierazi du badagoela kezka bat Euskararen sustapenari jarritako oztopoek eragindakoa, eta aldi berean badagoela ere Euskararen normalizazioan aurrera egiteko gogoa. Manez Mantzola kontseiluko koordinatzaileak gogorarazi du giza eskubideen deklarazio unibertsalek beren 2. artikuluan zehazten dutela inor ezin dela diskriminatua izan bere hizkuntzagatik. Azken aldian, ugaritzen joan dira auzitegietatik herritarron hizkuntza eskubideak murriztu dituzten sententziak. Eta jakin badakigu, aurrekoen bide beretik gehiago ere etorriko direla. Protokoloaren helburua hizkuntza eskubideen aurkako erasoen aurrean antolatu eta saretzeko tresna bat eskaintzea da. Euskalgintzaren eta hizkuntza eskubideen defentsan sinesten duten eragileen arteko harremana eta elkarlana auspotzeko. Hau da, tokian toki eta batasunetik erantzuteko tresna edonoren eskura jartzea.
Bi kasutan aktibatu ahal izango da protokoloa. Lehena, arau, kontratazio edo deialdi bati helegitea jartzen zaionean. Eta bigarrena, hizkuntza eskubideen eta euskararen normalizazioaren aurkako sententzien baten berri jasotakoan. Azaroaren 7 goizean atxilotu eta arratsaldean askatu zituzten Ostia sareko 4 militante. Notifikazio bidez jakinarazi dute auzia martxoaren 12an izango dutela. Taldekako alde atzeak leporatzen dizkiete. Ostia sareak 2022ko abenduaren 17an egindako ekintzari loturik atxilotu zituzten. Egun hartan, 21 militante sartu ziren Bougues agentziak angelun duen bulegoetan, Kanbon, Marieniako laborantza lurretan eraiki nahi duten etxe bizitza proiektua salatzeko, proiektuaren maketa lurrekin estaliz. Arrastatze horiek direla pixka bat gure iziazteko, baina ez dugu izitu behar dugu elgarrekin, elkartasunean, segitu borroka, eta espero dugu ondoko horrenetan libratuak izanen direla gure kideak. Atxiloketa hauen bidez beldurra sartu nahi balin badigute ere, hemen etxai partaren erantzuna. Errepresoaren aintzinean hemen egonen gira atxilotuak askatu arte, aske behar ditugulako. Atxilotuak! Askatu! Atxilotuak! Askatu! Gobernu espainolak Loiolako kuartelak 73,3 milioi euroren truke Donostiako udalaren eskuetan uztea onartu du astearte honetan. Erabaki hau ez da ezustekoa, joan den astean Eneko goi alkateak Madrilek argi berdea emango zuela aurreratu baitzuen. Akordioa duela 3 urte iragarria zen. Milaka pertsona mobilizatu dira astearte honetan Euskal Herriko herri eta hirietan Gazaren aurkako israeldar erasoak bertan behera uzteko. Gernika Palestina herri ekimenak deituta sarraskia amaitzea eta gatazkari bidezko konponbidea ematea eskatu dute.
Palestinaren alde ere mobilizatu dira aste honetan Euskal Herriko lantoki eta unibertsitateetan. Gernika Palestina deialdi herritarrak deituak, Euskal Herriko unibertsitateetako komunitateek Palestinaren aldeko elkarretaratzeak burutu dituzte. EHU, Nafarroako Unibertsitate Publikoa eta Mondragon Unibertsitatearen egoitza ezberdinetan kontzentrazioak egin dira Israelek Gazan egiten ari duen sarraskia gelditzea aldarrikatzeko. Gasteizen egindako elkarretaratzean, ertzaintzak hainbat pertsona identifikatu ditu manifestazioa jakinarazi ez dela argudiatuz. Palestinaren aldeko kontzentrazio bat burutzen ari ginen, eta, eskatu digute identifikazioa, eta esan digute ezin garela hemen egon, baina leku hau da EHUkoa. Hau ez da bide publikoa da, pasa daiteke edo nor, baina unibertsitateko eremua da, orduan han egiteko ez du jakinarazi behar poliziari lehenago. Orduan, iruditzen zaigu dela adierazpen askatasunaren beste murrizketa bat, eta guzti salagarria dela. Unibertsitateekin batera, Euskal Herri osoko lantokietan ere Palestinarekin elkartasun keinuak egon dira. Gernika Palestinak deituta, udaletxeen sarreretan elkarretaratzeak burutuko dira. Osotara, Euskal Herriko 107 udalerri inguru batu dira ekimenera. Nafarroan, pentsiodunek ere mobilizaziora deitu dute Iruñean. 1.080 euroko gutxieneko pentsioa eskatzen dute Zartzaro duin baten alde. Nafarroko pensionisten mugimenduak eta 1.080 orain herri ekimenak Nafarroko instituzio desberdinei 1.080 euro baino gutxiagoko pensioa osatzeko eskatu dio 2024ko aintzin kontuen legean diru partida bat aintzin ikusi. Mugimenduak pentsio sistema publiko duin bat ziurtatu nahi du Zartzaroan. Horren alde borrokan karrikaratzea deitu dute. Larun batean, arratseko 8:00 baluarteko plazatik aterako den manifestazioan hain zuzen ere. Nafarroako instituzio desberdinei 1.080 euroko baino gutxiagoko pentsioak osatzea exigitzeko. 2024ko aurrekontuen legean horretarako partida bat aurre ikusiz. Irailean esan bezala, pentsio sistema publiko batek Zartzaro duin bat ziurtatu behar du, eta egun hori gertatzeko berme bakarra 1.080 euroko pentsio minimoa ziurtatzea da. Aintzin kontuen eztabaida otsaila martxora arte gibeleratuko bada ere, bien bitartean atxikimendu kanpaina eta sinadura bilketak aintzineratu dituzte. Momentuz 20 eragile eta sindikatuen atxikimendua jaso dute. Eta herri dinamikaren aldeko 5.000 sinadura baino gehiago ere jaso dituzte. Hurrengo asteetan ere, udal desberdinetan mozioak aurkezteko asmoa dute. 1.080 euroko pentsio minimoaren aldarria herri desberdinetara zabalduz. Osakidetzari begira, Osakidetzaren 40. urteurrena ospatu dute Gasteizko Europa jauregian. Osasun sistemaren ibilbidearen gain begiratua egin dute Osakidetzaren profesionalek eta profesional hoiek oztopoz jositako ibilbide bat oroituz. Osakidetza eraiki du. Euskadiko zerbitzu publikoen oinarri sendo eta funtsezkoa. Osasuna da bizitza honetan dugun altxorrik garatzea. Amets horri erantzuna emanez, martxan jarri genituen ia zerotik egun ezagutzen ditugun erakunde eta zerbitzu publiko guztiak. Izan direnak eta izan diren lana eskertzeko 40 urte abian jarri zela Osakidetza. Gogoratu dugun bezala izenik ere ez zuen. Araban, erresidentzia pribatuetako langileek greba eguna dute gaur hitzarmen probintzialaren alde. Arabako erresidentzia pribatuetako langileek hitzarmen probintzial propioa aldarrikatzeko mobilizazioei ekin diete berriz ere greba egun berri batekin.
Beraien baldintzak Bizkaia eta Gipuzkoako langileen baldintzekin parekatuko duen testua eskatu dute. Horekin alderatuta, urtean 200 ordu gehiago lan egiten dituzte, hilean 700 euro gutxiago kobratuz. ELA eta LAB sindikatuek sektorearen patronalek negoziazioa blokeatu dutela salatu dute, langileen eskakizunei uko eginez. Aldi berean, Arabako Foru Aldundiaren inplikazioa aldarrikatu dute. Enpresek argi utzi dute 2 urte eta erdiko negoziazio mailan ez dutela beraien kabuz lan baldintzako betuko. Foru Aldundia dauka hitza eta bera dauka eragiteko eta presionatzeko aukera. Urtaran da negoziazioari buelta bat eman diezakeun bakarra. Mobilizazio ziklo berri honetan, erresidentzietako egoiliarren familiekin eta bestelako eragileekin elkarlanean hasi direla iragarri dute. Orain mobilizazio hauetarako prestatu dugu elkarlanean dokumento bat, aurkeztuko dugula diputazioan 10ean, haiekin batera, haiek sinatuta ere, eta eskatzen diputazioari bilera bat egitea gurekin batera, osea, sindikatu eta eragileekin batera, honi buruz hitz egiteko eta honi buelta emateko eta ikusteko ze aukera dauzen eta gure aldarrikapenak mahai gainean jartzeko haien aurrean. ELA eta LAB sindikatuek deituta, Arabako erresidentzia pribatu eta etxebizitza komunitarioetako langileek beste 2 greba egun burutuko dituzte azaroaren 9 eta 10ean. Abenduan ere 3 greba egun deitu dituzte eta egoera aldatu ezean mobilizazio gehiago egiteko asmoa erakutsi dute. Politikan EH Bilduk azaroaren 18irako Bilboko kaleak hartzeko deia egin du Euskal Nazioa eta erabakitzeko eskubidea aldarrikatzeko. Laura Aznal, EH Bilduk Nafarroan parlamentuan duen bozeramaileak azaroaren 18an Bilboko karrikak hartzeko deia egin du, lurraldetasuna ardatz izanen duen manifestazioan. Izan ere, lurraldetasunari buruzko eztabaida zabaldu nahi du EH Bilduk Espainiako estatuan. Aznalen alderdiak Nazioa Gara lelopean deitu du mobilizazioa, eta bertan parte hartzeko deia egin du. Haren ustez, berezia eta zirraragarria den testu inguru politikoan. Lurraldetasun auzia ireki behar da eta gure herrian prest egon behar dugu horretarako. Egun hauetan eskuinak eta eskuin muturrak atzera egiteko arriskua gogoratzen diguten bitartean, oso garrantzitsua da azaroaren 18an Bilboko kaleak betetzea. Bere eskubideak aldarrikatzen dituen nazio bat garela erakusteko. Gainera, manifestazioaren egunean Euskal Herria nazio solidarioa garela erakutsi nahi du eta Palestinar herriarekin elkartasuna adierazi. Memoriarako tartea ere izanen du Bilboko aldarriak, eta hildo horretan Josu Muguruza eta Santi Brouard estatu terrorismoak erail zituen 2 militante politikoak gogoratuko dituzte. Guggenheim Urdaibai proiektuari dagokionez badugu berririk. Busturialdeko udalek EH Bilduren agindupean gardentasuna eskatu diote Bizkaiko Foru Aldundiari Guggenheim Urdaibai proiektuari buruz eta baita eskualderako garapen eredu adostu bati buruzko eztabaida irekitzeko. Mobilizazio jendetsu honetan proiektua eskualdearen beharrizanekin bat ez datorrela salatu zuen herritarrek. Proiektu honekin agerian geratzen ari da gobernantza eredu bat eta eskualderi bizkarra emoten dion eredu bat. Bizkaiko Foru Aldundiak proiektuaren bultzatzaileak hartutako bideak eskatzekoa da. Izan ere, ez du planteamentua Urdaibaieko gainonentzako erakunde eta eragileen partekatu eta proiektuaren gaineko informazio falta agerikoa da. Honen aurrean, Bizkaiko Foru Aldundiari hurrengokoa eskatzen diogu. Bat, izan dezala kontutan, Gernika Lumo mobilizatu ziren milaka herritarren aldarrikapena. Bi, ireki dezala proiektuaren gaineko eztabaida eta hain beharrezkoa den eskualde ereduaren gaineko dialogo tokiko erakunde, eragile eta herritarrekin. Busturialdeak behar izan handiak ditu. Estrategia integrala osoa eta premiaz behar ditu.
Kataluniara begira, Kataluniako Generalitateko presidente hoi Carles Puigdemont eta RC Esquerra Republikanako idazkari nagusi Marta Rovira inputatu ditu Espainiako Auzitegi Nazionalak tsunami demokratikoaren kontrako ikerketaren harira. Auzitegi horretako epaile Manuel García Castellón 2019ko udazkenean izandako protesta sorta ikertzen ari da eta zehazki terrorismo deliturik izan ote zen. Denera 10 lagun inputatu ditu gertakari horiengatik. Aquells que teòricament és a qui els hi toca impartir. Eta iruditzen zaigu ohar horiek eta jarrera horiek gehiago dutela politikotik, judizialetik baino. Bueno, nik uste dut ez daudela kasualidaderik, badaudela sektore batzuk interesa handia dutenak gauzak aurrera ez egitearekin, eta 18an erantzungo diegu guzti horiei. Portugalen Antonio Costa Portugalgo lehen ministroak dimisioa eman du ustelkeria kasu batengatik. Kulturara goaz, kantu bat gara, lanaren ondotik kantu berri bat gara disko liburua kaleratu du Jon Maiak. 14 kantu bildu ditu eta transmisioa eta identitatea dira gai nagusiak. Kantu berri bat gara izenpean aurkeztu du Jon Maiak bere azken proiektua. Poema forman eta narrazio modura egin dio ekarpena Euskal Herriari, bere osotasunean parte hartu eta ikuspegi poliedriko batetik begira jarriz. Liburua eta diskoa, baina ezin da neurtu gauzen garrantzia tamainan, ez da badakizue. Eta nik esango nuke nire lanik handiena dela. Proposatzen dudan lana kantu berri bat gara da etengabe berritzen ari garen kantu bat garela. Horregaitik gaude bizirik. Nun txirikordatzen dudan nire bizitza intimoa eta Euskal Herriaren historia. Txirikordatzen ditut, 60 orrialdetan zehar, errima librean, asko biluzten naiz, gauza asko esaten ditut, euskerari buruz eta identitateari buruz. Euskal identitate berriaren bilanoa. Bizirik jarraitu dezan. Bide horretan kolaboratzaile ugari izan ditu Maiak Gozategi, Maialen Arzaiuz, Itziarrituño, Olaia Intziarte eta Silvio Rodríguez besteak beste nostalgia kantuan. Euskerak eman dit daukadan identidadea. Eta inoiz, 1000 liburu, 1000 disko egiten baditut ere, 1.000.000 bat kantu egingo banitu ere, inoiz ezingo diot itzuli euskerari eta Euskal Herriari berak neri eman didana. Inoiz ez du lortuko itzultzea. Dena zor diot eta hori da nire etengabeko alegina da bueltatzea berak eman didana. Eta hau, hori da, kantu berri bat gara.
Azken albiste honekin iritsi gara gurean gaur albistegiaren amaierara. Hauek izan dira gurean gaur jasotakoak, edo nola ere badakizue guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian. Gilda taldearen Putero bat hilda abestiarekin utziko zaituztegu. Ondo izan eta gero arte. Putero bat hilda gure auzoan, behingoz berri